Gaurko klaketan Hernanira etorri gara, Biteri kulturretxean gaude, bertako 3 gaztek webserie bat egin dutela eta guk ezin genuen estreinaldia galdu. Horregatik, hemen duzue zuekin. Bela Rivero, bai izan? Bela Rivero bai izan? Gaur kobratuko dugu? Ez da diruek? Bela Rivero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Zera berri gara Bela Riveroren estreinalditik, hemen Hernanin, eta hemen gaude, sortzaileekin, Uxue Aitor eta Uxue. Zer dugu Bela Rivero? Bela Rivero da linea erotiko bati buruzko webserie bat, diru arazoak dazkana eta erronka horren inguruan da trama nagusia, baina aktore bezala dazkagunak Olatz Beobide, Dorleta Urreta Bizkaia, Olaia Gil eta Nerea Arriola. Kapituloetan lantzen dugu pixkat humorea, sexualitatea eta horrela, eta... Nolakoa izan da zuentzat webserie bat egitearen erronka? Izan da oso erronka polita, luzea, gu 3 gaude, jende pila bat egon da atzean laguntzen, eukideu kriston profesional taldeak, aktoreak, lantalde teknikoan, gero asesoratzen taitu zaizkiguna, gu 3 zori gaiztoko, beti esate dugu, hasi ginen honean jakin gabe oso ondo. Nun sartzen eginan, eta hau da emaitza edo, bai. Eta konten? Oso kontentu, bai. Eta jendeari gonbidatzeko Bela Rivero ikustera, nora jo dezakete? Oaina inditu 2 aurkezpen Hernanin, azkenean sorkuntza beka Hernanikoa izan da, hemen inbargirulako eta, pixkat prozesuari itxiera emateko, nik uste genuen festa giroan edo ospatu behar genula ere proiektzioa, sorkuntza prozesuan barne edo sartze genulako, eta arru nahi genuen pixkat aurkezpen handi batin, eta ingenu lehenengoan aurkezpen bat ola festa giroan, bigarrena izan da aurkezpen formalago bat, herritarrentzako irekia, eta mendikan aurrean eko genukena da, sarera igo baino lehenago, pixkat herrietatik handatatza zabaldu, orduan interesadakanak deitu gaitzala, porque gaude dozertarako prest, gero bai, udaberri aldera edo lan, nahiko genuke sarera igo, eta sarean egongo dira 6 kapituluak formatu digitalean igota, eta mundu guztiantzako ikusgai. Adio egongo gara, zorte hon, 3kote eta zorionak. Eskerrik asko.